Ariketa honetan eskatzen digute zirkuito honen funtzio transferentzia ateratzea edota funtzio honen ebazpena egitea. Hau teorian ikusi duguna da. RC filtro bat eta gero hemen irabazpen tarte bat. Gero esaten digute irabazpena bost izaten nahi badegu, zenbat izan beharko diren bi hauek. Baraz, hemen izango zen teoria galdera bat. Teorian ikusi dugun ebazpen egiteko edo urrats guztiak ateratzeko filtro horren bere erantzuna. Bueno, aurduan nik hau ez dut egin behar. Hemen jarri behar dizuet hor teorian eta gardinkitan daukazuen erantzuna. Gauza da, filtroa hauxe dela eta honen ebazpenan ateratzen dugu, bueno, VO hemen dagoenez, V plus dituko diot. V plus, VI arabera, eta impedantzia konplexuak eta bara hartuta, eta hau bukatzen dugu simplifikatzen horrela zen. Zati bat gehi jota frekuentzia, frekuentzia zati ebakidura frekuentzia. Eta gero hemendik modulua eta fasea ateratzen genuen, baina funtzio transferentzia hori izango zen onutaino, filtroarena. Gero bode diagraman eta bar, hortxe daukagu, ebakidura frekuentziak eta bar, baina formula bezala hause. Eta gero etapa honek sartzen dio hemen dagoen tensioa dala hau, irabazpen hau. Beraz, VO zati VI izango zen hau dena, edo VO, V plus arabera, hau VI bezala edo sarrera bezala, honek egiten duena da, badakizue, bat gehi RB zati R bat. RB zati R bat. Eta orduen, hau biak kontuan hartuta, zirkuito osoaren VO zati VI irabazpena edo funtzio transferentzia izango zen, hau dira. Filtroaren erantzuna, bat zati bat gehi jota F zati FC, eta hau bider irabazpena, bat gehi RB zati R bat. Eta badakigu honek ematen duela irabazpen bat. Bat, ebakidura frekuentzia arte, eta honek eman behar duela irabazpena. Esaten digute, irabazpena nahi badegu bost izatea, hau da, bost izatea nahi badegu ebakidura frekuentzian, orduan hau, bost izango zen, eta hauekin diseinatuko genituzke R eta R bat, atal honetan, hau egiteko. Vale, bigarren atal honetan esaten digute. Zer esaten digute? Filtro bat daukagu, bigarren ordenakoa, bigarren ordenakoa. Hau datu bat. Ikusi dugu, jarraian, irabazpena hau daukagula. Hau da, kasu honetan, irabazpena jarraian dela bat. Eta kilohertzio batean, irabazpena dala 0,02. Hau da, irabazpena kilohertzio batean da 0,02. Eta eskatzen digute, zein izan daiteke sensoraren frekuentzia maksimoa. Bale, hortarako behar dugu ebakidura frekuentzia kalkulatzea. Horixe, atera behar dugu honen formulatik. Irabazpena, bigarren ordeneko filtro batean da GDC, kasu honetan ematen digutela, bider FC, ez dakiguna, zati frekuentzia berbi. Eta esan bezala, hau da kilohertzio bat, GDC da bat, eta hemendik bakandu dezakegu FC. Eta hau niri atera zait, eunda berrogeita bat hertzio. Datu hauekin kalkulatu dezakegu ebakidura frekuentzia hemendik, eta horrein izaten digute, zein izan daiteke seinalearen frekuentzia maksimoa, hau neurtu baldin badegu. Bale, normalean filtroak diseinatzen dira, hau izateko seinalearen, seinalearen abiadura, baino 10 aldiz handiagoa. Beraz, sensorearen frekuentzia interes maksimoa izan behar da FS zati 10, zeren horrelaxe diseinatzen dugu beti, faseak ez izateko eraginik, eta orduen 14,1 hertzio izan behar dira abiadura edo frekuentzia maksimoa seinalearena adibide honetan. Aurrera.